Egun ondan hori, eskerrik asko aurkezpenagaitik, gauza txobat bakarrik gehitu nahi dut, talde honetan gaur aurkeztuko dugun talde honetan laugarren pertsona bat ere ibili da Jaki Urla, Estatu Batuetako antropologa bat, eta hori ere esan behar da, ezta? Testuinguru arin bat, apur bat emateko, denok ezagutzen dugu egoera nahiko ondo, ezta? Euskarak azkenengo hamarkadetan hiztun asko irabazi ditu, ezta? Pasatu gara 122 izatetik 126 izatera, eta deno dakigu eta zuek inok baino beto, neurri handi batean hiztun horiek irabazi ditugula eskolari esker, ezta? Murgiltze programei esker. Matrikulazio datuak dituzu hemen grafikan, denok ezagutzen dituzue, gazte gehienak orain D ereduan daude, D eta B ereduak, batez ere D eredua gora etengabe egin du, ezta? Eta eredu horietatik datoz gure hiztun berri gazteak, ezta? Honek ekarri duena izan da Euskaldungoaren konfigurazioa asko aldatu dela, ezta? Euskalduna gaur egun, ez dira orain dela 20 urte. Ez dakit oso altu entzuten dago, jartzuna dago, urrunduko naiz? Bai. Igual hola nobeto. Euskaldunak asko aldatu dira, ezta? Begiratzen badugu hor grafika ditugu, ezta 91an adin zarragoen adin tarteari begiratzen bagenion, hor ikusten genuen, ikusten dugu gehienak euskaldun zarrak zirela, ezta? Bagoaz beste muturrera, azken datuei begiratzen badiegu 2011koei, eta ganera arreta ipintzen badugu gazteen taldean, 16-24 urte bitarteko adintarte horretan, hor ikusten dugu Eusko Jaurlaritzak Euskaldun berri deitzen duena horiek direla gehienak, ezta? Izan ere, gazteen artean, gaur egun, askoz ere gehiago dira hiztun berriak direnak, jatorriko Euskaldunak edo jatorrizko elebidunak direnak baino. Gehiago dira, eta badirudi, gero eta gehiago izango direla. Eta ganera, pertsona horiek, gehienak testuinguru nahiko erdaldunetan bizi dira, ezta, edo kasu askotan, eta horrek ere asko aldatzen du Euskaldungoaren osaera, ezta, eta kontuan hartu behar dugu. Gaur, aurkezleak esan duen bezala, ikerketa baten emaitza batzuk emango ditugu, euskeraren hiztun berriak aztertu ditugu, hiztun berri profil ezberdinak, baina gaur bakarrik hitz egingo dugu gazteei buruz. Gazteak dinodanean, esan edut gazte hauek direla zuen ikasleak izandakoak, ezta? Gazteak, gaur aztertuko ditugun gazteak, murgiltze ereduetan ikasi dute euskera gehienek, danak ez esatearren, naiz eta, esperientzia oso ezberdinak izan dituzten eta hor profil ezberdinak ikusten ditugun. Batzuk, eskolaz aparte, beste aukera asko izan dituzte, euren ikasketa prozesua aberazteko, beste batzuk ezain beste, ezta, gutxi batzuk euskaltegira ere joan dira, euren gaitasuna hobetzeko edo hobeto garatzeko, gehienak ez, baina ezaugarri komuna da murgiltze ereduei esker, D eta B, baina batez ere D ereduei esker ikasi dutela. Orduan ikusiko dugu profil ezberdinak ditugula, gazteen artean, eta ikusiko dugu esperientziak ere oso ezberdinak direla, eta ze eragilek eragiten duten esperientzia horietan. Orduan, zehatz esan da, gaurko hitzaldi honetan ikusiko ditugu 3 profil ezberdin, hasieran, eta gero hasiko gara apurka-apurka euren esperientzia ezberdinetan eragiten duten faktoreak aztertzen. Eta horiek izango dira, erabilteko dituzten aukera ezberdinak, gaitasuna, oso gai potoloa dana, eta zuentzat seguru gaude oso importantea, gero itzengo dugu muda edo mudantza, Jaime eta Jone Mirenek ere bai, ezta, horretaz, eta hiztun aktibo bihurtzeko edo mudantza egiteko gakoak zeintzu diren, bete behar diren baldintzak, momentuak, eta horretaz itzengo dugu apur bat. Gero itzengo du apur bat gazteen ideologiei buruz eta gondiren aldaketa ideologia mailan eta gazteekin badirudi aldaketa batzuk, ideologia berri batzuk edo indartzen ari direla, horretaz itzengo dugu. Eta azkenengoz,
gazteen artean aurkitu dugun, eta gure uste sedatzen ari dan, zabaltzen ari dan, ezberdintasun bat, euskaraz jakitea, ez dela euskalduna izatea, doz direla gauza biak, gauza bera, ezta? Orduan honek emango dizkigu, guk uste dugu, bagako batzuk edo pista batzuk hausnarketarako, eta, zuek zuen lanean agian aplikatu alizateko, ezta, behintzat gogo eta egiteko. Lehenengo eta bat oso labur azaldu nahi dut gure ikerketaren metodologia zertan izan dan, ezta? Gure subiletua guk aztertu ditugunak familiatik kanpo euskara ikasi dutenak izan dira, bakarrik familiatik kanpo ikasi dutenak, baina baita beste galbae bat ipini dugu eta hori izan da gaitasunarena. Guk eskatu dugu parte hartzeko gure ikerketan partaide honek ondo konpontzea euskeraz. C bat maila edo ukitea, ez dugu eskatu akreditazioa, baina bai gai izatea euskeraz normaltasunez hitz egiteko egunerokoan eta egin genituen eztabaida taldetan edo elkarrizketetan. Orduan 18-55 urtekoak dira, gaur esan dudan bezala gaztei buruz hitz egingo dugu funtsean, baina horiek dira gure subiletuak. Hemen ez daude euskera ikasi zutenak, baina gaur egun pizkat galdu dutenak, edo ez, bakarrik C bat maila dutenak. Orduan, ikerketa honetan bi fase egin genituen. Batetik azterketa kualitatibo bat egin genuen, eztabaida taldekin, eta elkarrizketa erdibideratu batzuk ere bai, hor hiztun berriak izan ziren, baina bi eztabaida talde egin genituen euskaldun zaharrekin, etxeko euskaldunekin, ez da familian ikasitakoekin, kontrastea egiteko, euren iritzia ere jasotzeko, eta euren pertsepzioa hiztun berriak direla eta jasotzeko. Horretaz egia esan da gaur ez dugu hitz egingo. Orduan, fase honetan, importantena, garrantzitsuena, guretzako izan zen, hiztun berrien kezka, gaiak, ardurak, gaiak, eurek ataratzea, eta ez guk proposatzea. Orduan, eztabaida talde hauek oso gutxi bideratuak izan ziren. Eta bertan, sortu ziren gaiak, eta kontrasteak, iritzi ezberdinak, gaia garatzen joan ginen, ezta? Eta hortik atara genituen, maitza kualitatibo asko, ezta? Eta oso aberazgarria izan da fase hori, eta guretzat, segurenik, aportazio gehien egiten duena hori da, gure ikerketa honetan. Gero importantea da esatea, fase horretan, ikerketa kualitatibo horretan atara genituen ideia eta emaitza guztietatik batzuk aukeratu genituela eta erabaki genuela horiek kuantitatiboki ere aztertzea. Orduan, ideia batzuk eta partaidek eurek berbalizatuta bezala, eurek azalduta bezala, jarri genituen galde sorta baten eta egin genuen azterketa kuantitatibo bat. Eta hori izan zen bigarren azterketa. Orduan, aurkezpen honetan, mota bitako datuak aurkeztuko ditugu, baina beti ere ikerketa honetatik ataratakoa. Orain beste barik, aurkeztuko dizuet 3 pertsona, 3 profil ordezkatu dezaketen 3 pertsona. Eta besterik gabe irakurriko dut euren... Lehenengo Eunate daukagu, ez da? Eunate 22 urtekoa da, Zeanurin bizi da, Arratian, Zeanurin, eta hau da apur bat bere hizkuntza biografia, ez da? Eunateko 21 urte ditu eta Zeanurin bizi da. Gurasoek nahi zuten seme-alabek euskeraz hitz egitea, tapatuta dago, ez dakit zehatz esaten duen. Gurasoek ez dakite euskeraz hitz egiten, baina seme-alabek euskera ondo ikas esaten hain justu joan ziren Arratiara bizitzera. Erabaki zuten Arratiara joatea, Zeanurira, euren seme-alabek euskera ikasteko, ezta? Eskolan, kalean eta auzokoekin ikasi zuen euskara. Bereziki, bigarren aitita amamatza duen adineko bikote batekin. Lagun taldearekin dena egiten du euskaraz, eta euskaraz erdaraz baino hobeto moldatzen dela uste du hori esan digu berak, ezta? Are gehiago, bere ibilbidea azaltzeko orduan, bere burua euskaldun sartza duela dio. Arratiako euskaraz mintzatzen da, lagunen eta auzokoen moduan, euren moduen, hori izaten du, euren moduan egiten du berbanik.
Arratiak euskeraz mintzatzen da lagun eta auzokoen moduan. Batua estandarra idazteko baino ez du erabiltzen. Neurri handi batean eunate euskeraz bizi da eta inoke luke alderik ikusiko beraren eta euskera etxean ikasi duten bere lagunen artean. Euskerarekin ez du lotutako identitatea du eta ezin du imaginatu ere egin bere bizitza euskerari gabe. Beraren hitzetan beste pertsona bat izango litzateke euskera jakin gabe. Bueno, zeintzu dira eunate bezalako hiztunen ezaugarriak, ze eunate ez da kasu bakarra, gehiago daude. Bueno, batetik ikusi dugu pertsona hauek testuinguru oso euskaldunean bizi direla, euren ikaste prozesuan ez da egon eskola bakarrik, murgiltzea eskolan, guk kalea deitzen duguna sozializazioa ere egonda, ez da, herrian, gaitasun oso ona dauka, oso aberatsa, bai guk modu objektiboan aztertuta, baina baita bera oso gustora sentitzen da bere gaitasunarekin, ez dauka inongo arazorik. Ahozko hizkuntza bikaina dauka eta berak ere oso garbi dauka hori, ez da, asebetetze maila oso altua dauka, berarekin, ganera zeanuriko euskera hitz egiten du, arrateko euskera hitz egiten du, hori bere behar pragmatiko guztietarako baliabide linguistikoak ditu euskaraz, bai. Asko erabiltzen du, iaia euskeraz bizi da, identitate balio handia dauka eta txikimendu handia euskararekiko. Hori da profil horretan daudenen apur bat ezaugarriak, ez da, komun dituzten ezaugarriak. Orain goazen beste pertsona baten hizkuntza biografia ikustera. Urko 22 urtekoa da, Trapagaranekoa, ez da, Trapagarangoa, eskerraldekoa, Bizkaiko eskerraldekoa, eta lehen hezkuntzako gradua ari da ikasten Bilbon. Ezkerraldean bizi da eta unibertsitate aurreko ikasketa guztiak B ereduan egin zituen. Iritzi eskasa du bere euskaraz. Bere ikasketetan, unibertsitatean badira euskara hitzean ikasi eta oso inguru euskaldunetan bizi direnak. Haieken konparatzen da eta aitortzen du batzuetan ez diela ulertzen. Zorionez, lagunak egin ditu haien artean eta hobetzen ari da. Kontua da, orain arte, inoiz ez duela izan harremanik euskaldun sarrekin. Hau nahiko ohikoa da, ezta? Gertatzen da. Batzutan barre egiten diote, baina modu honean, asko laguntzen diote. Lekuren bateko euskaran mintzatzea gustatuko litzaioke, hori esan digu berak, leku batekoa. Berdin dion ongoan, kontua da, hain batuo ez ematea. Eta errazago egin nahi luke berba, badaki asko falta zaiola. Eskolako lagun guztiek dakite euskaraz, baina inoiz ez dute euskaraz egin haien artean. Baten batek eginez gero, beti egongo da besteren bat esango duena, ¿qué haces, tío? Que estamos en Trapagaran. Eta egia esan, Trapagaranen arraroa da, euskaraz hitz egitea. Euskal herritartza du bere burua eta euskara bere identitatearen berezko ezaugarria dela uste du. Eta maisua izango denez, lehen hezkuntza ikasten ari da, konturatu da zein garrantzitsua den hizkuntza ondo jakitea. Bere eguneroko bizimodutik urrun dago ordea eta frustrazioz bizi du hori guztia. Zeintzu dira Urko bezalako hiztun gazteen ezaugarriak, testuinguru oso erdaldunean bizi direla, ikasteko prozesuan euskera baino ez dela egon, ez da egon kalerik, ez besterik, erabilera oso gutxi erabiltzen du, iaia eremu akademikoetan bakarrik, ikasketetan, baina ikasketetan irakaslekin, ikasgela barruan, ez da, esan dezagun. Falta zaidanaren diskurtsoa erabiltzen dugu, falta zaidanaren diskurtsoa deitzen duguna, ez da, beti da, apur bat, arreta ipintzea falta zaidanean, falta zait gaitasuna, falta zait erraztasuna, falta zait ahoskorako baliabideak falta zaizkit, registro kolokialak falta zaizkit, falta zait, leku bateko euskera. Naiz eta maila aurreratua izan eta pertsona hau gai izan, eztabaida talde eta dana euskeraz egiteko normaltasunez. Atxikimendua badu eta identitate balioa ere bai. Alde horretatik ez dago inongo arazorik. Baina, honek danak, frustrazioa eta inbidia sortzen dio. Ez da, inbidia. Berari falta zaion guztia, beste batzuk badaukatelako, eta berari falta zaiolako. Goazen beste profil bat ikustera. Hau idoia da, 24 urtekoa, Algortakoa. Algortan bizi da, biztanleriaren 27% euskalduna den herrian,
Gerra osteko garaian euskerak atzerakada handia ikusi du bere herrian, ezta? Idoiaren familian aitita mamak euskaldunak ziren, Laurak. Bere gurasoak ostera ez, berak eta bere lenguzin denek euskera eskolan ikasi dute, ikastolan. Garai batean, herri administrazioan lan egin zuen Idoiak, bertan lankidekin euskera hitz egiteko aukera izan zuen. Dena dela, bere euskara erabilera nahiko murritza zen, orduan ere, kontzienteki euskara erabiltzeko erabakia hartu zuen arte. Orain Idoia, hilabetean behin gai ezberdinen inguruan euskaraz eztabaidatzeko talde baten parte da, eta era berean, herrian euskaraz antolatzen diren hainbat ekintzatan ere parte hartzen du. Euskaraz gehiago hitz egiteko erabaki hartu zuenetik, hainbat estrategia martxan jarri ditu, eta lortu du gutxika euskara gehiago erabiltzea. Egia da, institutoko lagunekin ez duela harreman hizkuntza aldatu. Denak euskaldunak diren arren, beraien artean beti gaztelaniaz hitz egin dute eta jarraitzen dute egiten. Hala ere, harreman berriak euskaraz eraiki ditu, harreman kideak euskaldunak diren kasuetan. Eta saiatzen da oso modu proaktiban hori egiten. Lagun berriak topatzen, lagun euskaldun berriak topatzen. Bere burua euskaldun berritzat badu ere, horren arrazoia ikasi duen euskaraen izaera akademikoa dela dio. Euskara maila pertsonalagoan ez duelako erabili. Dena dela, bere euskararekin gero eta gusturago sentitzen dela aitortzen du, eta euskaldun berri etiketa gainditu daitekela sinisten du. Etiketa gainditzeko prozesuan dagoela dio. Bere bizitza ezin du euskara gabe imaginatu, bere identitatearen parte da. Aldi berean, Idoia bere etorkizunarekiko eta euskararen etorkizunarekiko baikorra da. Ezta? Pausuz pausu ari da. Idoia bezalako hiztunen ezaugarriak. Testu inguruaz mesedegarrian bizi dira, ikaste prozesua euskara baino ez dute izan, lehen oso gutxi erabiltzen zuten, ezta? Orain kontzientzia hartu dute eta horrek ekarri du jarrera oso proaktiboa izatea, aleginak egitea, barneko motivazio handia da, eta horrek ekarri du erabilera gero eta gehiago izatea. Gaitasun akademikoa badauka, baina orain berak sentitzen du behar duela beste gaitasun mota bat. Hizkuntza emozionala, kalekoa, lagun artekoa. Eta bere autokontzeptua, hiztun bezala, euskaldun bezala, gero eta hobea da. Orduan goazen ikusten, apurka-apurka, ikusi dugu esperientzia oso ezberdinak direla, 3 profil hauetan, goazen ikusten zeitzu diren eragiten duten faktoreak, banan-banan. Erabiltzeko aukerak. Erabiltzeko aukerei buruz hitz egiten dugunean, berea etortzen zaigun aldagaia da testuinguru soziolinguistikoak. Oso testuinguru soziolinguistiko ezberdinak ditugu. Baina kontuan hartu behar ditugu beste aldagai batzuk ere. Adibidez, sareak. Izan daiteke pertsona bat testuinguru sordaldunean bizitzea, bai euskara bidezko sareetan parte izatea, eta orduan erabiltzeko aukerak izatea. Eta baita, hori da, gero itxengo dut horretaz. Ikaste prozesua kontuan hartuko dugu, ez da, lehen esan dugun bezala, eskolan bakarrik adala kalean ere bai, ikasi duten. Honek eragin zuzena izango du pertsona hauek eskuratzen duten gaitasunean, gaitasuna, zelako gaitasunean nolako euskera daukadan, ez da, esaten dutenean, dituzten jarrerak eta euskararekiko atxikimendu emozionala ere ikusiko dugu eta horrek zelan jokatzen duen, ez da, kontzientzia, jarrera proaktiboa, reaktiboa izateak zelako eragina daukan, eta honek danak, apur bat ekarriko gaitu, autokontzeptua hiztun bezala benetako euskaldun sentitzen diren ala ez ikustera, ez da? Hiztun bezala daukaten autokontzeptura. Lehenengo faktorera sartuko naiz, erabiltzeko aukerak, ez da? Lehen esan dut, testuinguru soziolinguistikoa oso importantea dela, baina baita pertsona batek dituen sareak, ez da, izan daiteke testuinguru erdaldunean sareak izatea, eta batzutan, sare-sareak ere ez dira, baina pertsona batzuk, hiztun berri batzuk saiatzen dira jarduera jakin batzuk euskeraz egiten, eta hori ere, bada, esparrutxo bat euskeraren erabilerarako, ezta? Testuinguruaren garrantziaz, nik uste dut, dano jabetuta gaudela, baina apur bat arreta deitzeko, begiratzen badugu, hau, suposatzen du bagizula zer da, hau da gune soziolinguistikoen mapa, ezta? Zelan aldatu da, 80 batetik, 2011-ara,
kolorei erreparatzen badiegu, urdinari adibidez erreparatzen badiogu, urdina da Euskaldun gutxien dauden guneak, ez da? Euskaldunak 20 baino gutxiago diren guneak. 81 urdin asko geneukan, ez da? Bizkaiko mendebalde osoan, Araba osoan, eta beste leku batzutan. Urdin hori txikitu da, orain askoz ere Euskaldun gehiago daude, leku oso erdaldunak diren testuinguru horietan, baina pertsona horiek badakigu gazteak direla eta murgiltzan ikasi dutela, gure subjektuak direla, ezta? Neurri handi baten. Bueno, goazen orain ikusten gure ikerketan, ikerketa kuantitatiboan gu galdetu genien zenbat erabiltzen duten euskera. Ezta? Goazen ikusten zein dan euren gazteen, 18 eta 26 urte bitarteko gazteen erabilera. Bueno, hor, zer ikusten dugu? Badaudela, nahiko, igual, 4 edo 5 batek ez duela euskera ia inoiz edo oso gutxitan erabiltzen duela. Bueno, orduan gero, erabilera, zenbateko erabilera egiten duten galdetu eta gero, euskera asko edo gaztelaniaz beste gutxienez erabiltzen dutela erantzun zutenei, galdetu genien zer dela eta erabiltzen duzu euskera asko edo nahikotxo. Eta hau da erantzun digutena. Erantzunak, jakina lehen esan dudan bezala, azterketa kualitatibotik ataratako ideiak dira. Galde sortan guk aukeratzeko eta erantzuteko eman genienak. Orduan hor zer ikusten dugu? Hor ikusten dugu herriko hizkera menperatzen dugulako, 10tik 8 erantzun duela. Herriko euskera oso importantea da asko erabiltzen duten, edo nahikotxo erabiltzen duten pertsonentzat. Euskaraz egiteko aukera guztiak aprobetxatzen ditu dalako, eta aukera horiek nahita bilatzen ditu dalako, da jarrera proaktiboa daukadala aukerak, hori ere jente asko kezkatu zuen, erantzun zuen. Eta euskaraz hitz egiteko erraztasuna daukadalako, eta maila ona hori ere jente asko aukeratu zuen, ez da, gaitasuna importantea da. Bueno, orain goazen ikusten, euskara gutxi erabiltzen dutenek, zer dela eta arrazoiak zeintzuk aipatu zituzten. Ezta? Bueno, importantena, gehienek aipatu zutena, ohitura izan zen, ohitura. Badakite euskaraz, hauek ere badakite euskaraz, baina gaztelaniaz hitz egiteko ohitura daukadalako, hori da, oztoporik aipatuena. Ezta? Gero inguruan ez delako hitz egiten, testuinguru soziolinguistikoa, eta hirugarrena oso importantea, jente gutxiago, erdiak, baina importantea ere, ezagutzen ditudan euskaldunek ez didatelako egiten. Klaro, askotan, euskaldunak baditugu, baina euskaldunek hiztun berria dan horrekin, edo pertsibituta pertsona bat hiztun berria dala, bataka, gaztelaniara pasatzen dira, orduan hori ere oztopo handia da. Orain, nahi badozue ikusiko ditugu aipu batzuk, ez da, ohituraren garrantzia ikusteko. Babitu zer dinon 30 urteko Bilboko neska batek. Guztiok ikasi dugu euskeraz beti, eta ez dakit moda baden, edo moda bat zen, ez dakit 10 urte genituenean, eta 16 urte genituenean baita, baina nire ohitura beti izan da gazteleraz hitz egitea. Baina beti, patioan eta klasean, baita gure artean hitz egiterakoan, beti gaztelaniaz egin du. Eta ez da euskararekiko ez daki zailtasuna daukagulako, ez da gaitasuna, dino berak, ez da zailtasuna daukagulako. Baina ez daukago ohiturarik, osea, gure arteko hizkuntza kulturala eta harremanetarakoa gaztelera da, ohitura. Bueno, testuingurua, lehen urko azaldu dugunean, ez da, agertu dan ideia hori, testuinguru batzutan oso arrotza da euskeraz egitea, oso markatua dago, eta buruti pasatu ere zai egiten euskeraz egin daitekenik, ez da? Eta oso posiblea da, lagun batek esatea, betuke andas aquí hablando en euskera, si esto es Trapagaran, esto no es la escuela, o esto no es la ikastola, bai, hau kalea da. Oso harin nabil, ez da? Arnaz hartuko dut apur bat. Bueno, bigarren faktorrera, esperientzietan eragiten duen bigarren eragilera faktorrera pasatuko naiz. Hau uste dut zuen interesekoa izango dela eta berezikik eskatuta gongo zaretela berarekin, ez da? Bai, gaitasuna egia esan da oso eragin handiko bezala agertu da gure ikerketan,
eta maila askotan. Gaitasuna oso importantea da norberak daukan konfidantzarako, ezta? Eta gaitasun eskasa dagoenean inseguritate handia sortzen da. Erabileran erabateko eragilea da, ezta? Gaitasuna mesedegilea izan daiteke, erabilera erraztu dezake, baina oso oztopo handia ere izan daiteke, ezta? Eta erabat baldintzatzen du baita autopertzepzioa, ezta? Eta hiztuna zelan sentitzen dan bere euskerarekiko eta euskaldun bezala. Onerako edo txarrerako daukan edo berak sentitzen duen gaitasunaren arabera, ezta? Orduan, gaitasunari buruz hitz egiten dugunean, edo hiztunek eure gaztek gaitasunari buruz hitz egiten dutenean zeri buruz ari dira, ezta? Zelan ulertzen dute gaitasuna. Batetik gaitasunari buruz hitz egiten dutenean askotan esan gure dute, zelako maila daukaten oroar euskeraz, ezta? Eta hor, askotan agertzen da, agertu daitezke ideia ezberdinak, ezta? Nire gaitasuna oso ona da, ni oso eroso sentitzen naiz, nik ez daukat inongo arazorik, ezta? Euskerarekin, batzuen hitzetan, baina beste batzuen hitzetan, gaitasuna maila oroar hori beti parekatzen da gaztelanian daukaten gaitasunarekin eta beti galtzaile agertzeko. Claro, beti konparazio horretan, beti da, gaztelania nagusi da, ni gaztelaniaz pentsatzen dut, gaztelaniaz gutxiago kostatzen zait, holako gauzak esaten dituzte, ezta? Beste kontu oso importantea gaitasunari buruz hitz egiten dutenean da ahozko jariotasuna. Askotan esaten dute, bai nire euskera eskolarako, testuinguru akademikorako, idazteko, holako gauzatarako ondo, baina ahozkoan ez daukat erreztasunik, ez daukat jariotasunik, hori arazo handi bada askorentzat. Aipatzen duten beste kontu bada erregistro aldakortasuna. Berriro ere, erregistro kolokialak, kalekoak, lagunartean ibiltzeko, hizkuntza emozionalarekin lotuta daudenak, lagunari pikatzeko, ez dakiz zer hori falta zait, hori da daukaguna, ezta? Eta beste gauza bat aipatzen dutena, aurretik ere esan dutena izan da, guk deitzen duguna euskararen apurra kolorea, ez dauka kolorerik, artifiziala da, batuo ematen du, oso batua da, liburukoa da, eskolakoa da, nik ez daukat leku bateko euskera, edo ez daukat euskalkia esaten dute batzutan, baina askotan da leku bateko euskera, ezta? Edo ez daukat bizkaiera, edo esaten dute adibidez, ezta? Orduan, gaitasuna oso importantea da. Kualitatiboan nola agertu zen, eta kuantitatiboan, esan gendu, galdetu behar dugu jentea gustora sentitzen dan, ala ez, ezta? Eta hauek dira gazteen erantzunak, ezta? Galdera zen, zenbateraino zaude gustora zure euskera mailarekin. Eta hor, begiratu, ez oso gustora, eta bat ere gustora ez, hor, badaukagula, 21% inguru lagunek erantzun digute, ez dagoela bat ere gustora edo ez oso gustora. Ez da 100% ikaragarri handia, baina nik uste dut badala kezkatzekoa. Orduan, guazen beste aipuren bat ikusten, hemen daukagu testuinguru euskaldunetako gazteak erabilera asko eta euskara barneratuta daukatenen adibide bat. Ez da, arrakazta adibide bat, esan dezagun. Oiartzungoa da, euskara ikasi zuen, ikastolan sartu nintzen 3 urtekin, eta geroztik handena batxiera arte den euskeraz eman dut, eta oin unibertsitatean euskeraz, euskeraz aukeratu dut karrera egitea, eta lagunekin beti euskeraz hitz egin izan dut, bere 6. maila arte edo gazteleraz hitz egiteko tendentzia nakan, baina 6. mailatekan aurrera hasi nintzen euskera, eta oin gaztelera apenas ez dut ikutzen, beti euskeraz egiten dut, familiaz aparte, pertsona honek asko barneratuta dauka eta asko erabiltzen du. Beste horren barneratuta, zelan hiztun batzuk oso barneratuta daukaten hori erakusteko, hurrengo adibidea, gazte honen familia kanpokoa gaztelakoa, ez dakin ongoa dan, ez da estadukoa, eta orduan oporretan joaten dira udan, familia bizitatzera, eta orduan esaten du, bakazinotan eta joaten naizenean gurasoekaz ezin dutin berba euskeraz, eta bueltatan azenean, egoten az mono bategaz, euskera segiteko monoagaz. Gaitasuna eta ohitura. Izan dugu erlazio bat badagoela, eta bitu hemen aipu baten ikus dezakegu. Eskerraldeko 21 urteko mutila da,
Hori, nire kuadrilan adibidez gertatzen dena da jentea uste dut ez dela eroso sentitzen euskeraz hitz egiten, askoz erosoago sentitzen dela gaztelaniaz, zeren ez dakite oso ondo gauza batzuk esaten, hau da gaitasun mailako arazoa dute, eta hori ohitura, ezta? Horrexegatik ohitura izan da gaztelaniaz hitz egitea, eta horregatik egiten dugu gaztelaniaz, ezta? Eta gaitasunak erabilerari eragiten dio, ezta? Beste aipu bat, hau Galdakaoko mutil gazte bada, eta esaten du, baina lagundanak hemengoa gara, baina batzuk ez teki hainbeste erraztasunek, berriro gaitasuna, ezta? Eta orduan barin pasetan dire gaztelerara, ezta? Edo beste gazte batek esaten du hori da erreztasunik ez eukitea, nire ustez hori da gauza garrantzitsuena euskera ez hitz egiteko, ezta? Bueno, kasu batzuetan, ganera eskola amaituta, testuinguru erdaldunetako gazte askok, euskera galdu egiten dute, ezta? Gure ikerketan ez daude horiek, gu galbai hori gaitasunaren galbea pasatu dugulako, baina bai esan digute euren lagun batzuk eliratekela gai izango mai inguru honetan euskaraz aritzeko, taulako gauzak, ezta? Eta izan ere, ikasle batzuk estrategia moduan erabakitzen dute, adibidez, unibertsitatean aukeran badaukate irakasgai batzuk euskara sartu ala ez, euskara sartzea estrategia moduan ez galtzeko, ez galtzeko. Oso kontzientea daukatelako eskola utzita galdu dezaketela edo oso horreza dala, ezta? Hauetako asko, badirudi ez direla euskaldun osoak edo, hemen beste aipu badaukagu euskaltegiko irakasle baten inpresioa da, ezta, bere euskaltegira badoaz gazte batzuk murgiltze ereduan, euskeraz ari direnak ikasten de ereduan, baina euskaltegira doazenak, ez da, apur bat gaitasuna hobetzeko edo ega atara nahi dutelako, edo, ez dakit. Eta irakasle honek ikusten du, euskera maila oso apala dutela, zuzentasun aldetik utxandiak egiten dituztela, batzuk, bere euskaltegira joan direnak, euskaldun pasiboak direla, ez da, berak esaten du, neurri handi baten hauek euskera pasiboak dira, euskerarekin duten harreman bakarra eskolakoa da, ez dakite naturaltasunez hitz egiten, holako gauzak, ez da? Eta besterik gabe, utziko dio berba ane lankideari. Hemen dauka. Ahora daukazu. Bale, bueno. Orain bai. Bale, ikusi dugu, gaitasunaren garrantzia bai, eta igual, kezkagarriak diren kasuak aukeratu ditugu, baina ikusten dugu batzuentzat faktore hauek mesegarriak izan daitezke, ez da? Gaitasun ona eta hori mesegarria da, eta badakigu kasu arrakastatsu asko ditugula, gure profilen artean. Baina ikusten da, hiztun aktibo bihurtzeko saltoa emoteko zaila dela, eta gazte askok ez dute salto hori emon, ez da? Mudantza edo muda hori, aldaketa, Kataluniatik datorren termino bat. Gure ikerketan, desde luego, argi geratu dana izan da, euskara ikastea edo euskaraz ekiteko gai izatea ez da nahikoa hiztun aktibo bihurtzeko eta euskararekiko atxikimendua lortzeko. Orduan, dentsitatea badaukagu, hiztunen kopurua, gazteen artean 175 da, baina erabilida ez da hobetu, baina euren salto hori ez dira kapaz egiteko, ez da? Zein, orduan orain begiratuko dugu, apurtxo bat, zein momentutan eta zein baldintzatan egiten da saltu hori, hiztun aktibo bihurtzeko saltoa. Eta horretarako, erabiliko dugu kuantitatiboan, galdetu genien, zein momentutan hasi ziren euskara aktiboki hitz egiten, ez da? Eta hor ikusten dugu, nola ez, lehenengua eskolan, ez da? Baina guretzat eskola ez da oso, bada momentu kontaktua, baina gero jakin nahi dugu ia, edo hori ikustekoa da, ia behinbetiko muda gertatzen dan ala ez, ez da? Baina bigarrena importantea da, euskararekiko kontzientzia hartzerakoan.
Datu hauek orokorrak dira, baina gazteen artean, grafika geneukan, baina oso antzekoa da, ezta? Orduan gazteek salto hori egin dutenek, esan dute kontzientzia hartu nuenean. Eta hirugarrena, oso importantea bebai, lagun euskaldunak egiterakoan. Ikusten dugu hemen elementu soziala, ez da gaitasuna bakarrik, ez da bakarrik jakitea, baina gero beste zerbait behar dugu, ezta? Orduan, hor ikusten ditugu gakoak eta gero kualitatiboen ere agertu ziren elementu hauek, ezta? Gure datuetan aldaketak bai egiteko gehien aipatzen ziren elementuak ziren jarduera berri bat astean eta jarduera hori euskara zan, hori zan benetan modu naturalean euskaraz erabiltzeko momentua. Testuingurua oso erdalduna bada, horrek ez duna esan dana egingo dut euskaraz, baina behintzat egongo da leku bat, jarduera bat, nun euskaraz egingo dudan. Gero, kuadrilla berri sartzean, hori aipatu da, eta batez ere testuinguru euskaldunetan eta ertainetan, baina kasuren bat, eskerraldean ere ezagutu da ez ikerketa honetan, baina posiblea da, ez da? Kuadrillaren asuntoa. Eta gero, kontzientzia hartu nuenean. Orduan, klabeak, eta hemen badaukagu igual gauza nundik jo, harreman sozialak oso importanteak dira, izango duzue, eskolan, hor da, denak euskaldunak, baina ohiturak beste gaztelaniaz egiten dira, esartzen dira, euskararekiko harreman emozionala, batzuk harreman emozional handirik ez dute azaltzen, kontzientzia eta ikusi dugun moduan behar duten gaitasunean oinarrituta. Kontzientzia hartzearen garrantzia, aipu honetan, ikusten da, edozen momentutan gerta daiteke, baina adibidez hau da, Oiartzuneko, momentu horretan, 27 urteko neska bat, bera kontatzen dau eskolan, euskara sandana, baina bere lagunekin, bataz ere familia erdaldunekin, beti erderaz. Eta 6. mailan, hasi nintzen euskara. Zer gertatu zen momentu bat, tendentzia genuen guk ere haiekin genian euskaraz, baina gero ikastolan hasi ginen, antza denez, egon zen irakasle batek kontatu zion, euskara zer zen, azken finean, euskara gutxitu baten iztuna izatea, horrela laburbildu nuke, eta kontzientzia hartu zuten, eta zergaitik ez dugu guk euskaraz egiten, eta euskara, eta hortik aurrera dana euskaraz, 6. mailan lehen hezkuntzan. Gero, euskarazko jarduera berri bat hastearen garrantzia, hau da Tolosako gazte bat, baina bere eskola, esan ikastola, bazan beste eskola bat, eta zekie euskara, baina zuen asko erabiltzen, enuan ohitura neukan, sartu nintzenean, baina sartu nintzenean monitorekin, nola beti erabiltzen genuen euskaraz, ohitura gehiago hartu nun, ja monitore taldetik atera, eta besteekin hitz egiteko euskaraz, lagunekin edo esoinekin. Ja, salto hori emon, monitorekin zehor erabiltzen den, eta ja, nire lagunekin euskaldunak ziren, baina ohitura geneutan, eta hori joan zan aldatzen. Orduan ikusten dugu, jarduera berri baten euskaraz gertatzen dana, hori bada elementu importante bat. Karo, hemen ikusten dugu ikasle, gazte hau, Tolosan bizi da, eta berak ez zuen jarrera oso proaktiboa erakutsi, baina nahiko reaktibo izanez, testuinguruak lagundu zion eta salto hori eman zuen. Baina hori posiblea da, eta eupo honek erakusten dau, getxo baten, algorta baten, posiblea dala, kontzientzia hartuta eta jarrera proaktibo bategaz, egoera euskaldunak sortzea eta bilatzea, ez da? Orduan, zure bizitzan erabakiak hartzen dituzu, eta euskararekin nek uste dut hartu behar dela erabaki bat. Bestela, testuinguruan jaten gaitu, ez da? Eta esfortzua eskatzen dau, hori aitortu behar da, eta niri asko gustatzen zait irakurtzea, eta nire joera da, gaztelanezko liburuak hartzea, ez, nahita hartzen ditut euskarazko liburuak, baina badakit aparteko alegina dala.
Ja, beste kontu bat, ia maitzeko, azken puntua da gazteen ideologia. Hemen ez dugu asko sakonduko, baina bai, arreta jarri behar dugu hemen. Hemen gure gizartean, ideiak, zirkulatzen dira, eta guk hor daude, ideia batzuk, ideologiak, eta alde batetik bi ideia igual bat, asko aldatu edo nahikotxo aldatu direla, duela berri urte zeuden ideiekin konparatuta, eta gero gazten ideiak, ideologiak eta gureak nahiko ezberdinak direla. Eta orokortzen ari diren idei batzuk eta batzuk eskagarriak direnak, adibidez, euskara eskola lotura oso potentea da, denok dakigu hori, eta euskara ez da guaia. Galdatu behar dugu zen momentutan, zein baliorekin lotzen dute euskara, eta, zegin aldugu hortaz, bai? Beste bat da, bi hizkuntzen ideologia, eta da, bi hizkuntza berdin. Hemen, lehen gehiago zan, euskara, diskriminazio positiba hori, eta hori bultzatu, baina bi hizkuntza berdin, orduan, askotan ikusten dugu kontzientzia gitzi dagoela, euskara eta gaztelania egoera ezberdinetan daudela, ezta? Gero, zenbat eta hizkuntza gehiago hobe, da ingelesa bai, ingelesaren eragina ere importantea da, ingelesa badagoaia, bai, eta askotan arrosa koloreko etorkizuna. Nire beraldian zen euskara galtzear dago, baina momentu honetan denok dakigu euskeraz, eta ja hemen ez dago inongo arazorik, gaindituta dago arazoa, ezta? Gero, inposaketan ideia ere oso potentea. Diskriminazio positiboa, askotan inposazio bezala ikusten da, eta ezin da inposatu, eta hori dana, hori egia da, baina nola kudeatzen dugu hau dana, ezta? Eta gero, testuinguru batzuetan hemen ez da hitz egiten, eta ez da hitz egiten, orduan ez dugu hitz egiten guk ere ez, ezta? Orduan horiek elementuak importantea dira. Eta ideologiarekin lotzeko beste kontu hau, bai? Guk igual beste momentu baten edo euskararen garapenean, euskeraz ikasten badugu, euskaldunak gara eta hori dana. Emoten du gazteen artean batez ere, naiz eta ondo hitz egin eta gure taldeetan, eztabaida taldeetan parte hartu zuten batzuk, holako gauzak izan zituzten eta gero beste foroetan ikusi dugu, hau, ez dakigu oso zabalduta dagoen ala ez, baina behintzat presentzia badauka. Ez dakit, nik gehiago erderaz hitz egiten dut, baina euskeraz dakit eta euskeraz hitz egin dezaket. Ez dakit, euskalduna ez da, ez da nire ama hizkuntza eta ez dut orduan guztitan eta momentu guztitan euskeraz hitz egiten. Orduan, ezein dut euskaldun naizela esatea. Euskaraz pentsatzea, nire ustez hori da euskalduna izatea, eta, eta beste batek esaten da, hizkuntza bakarri baldin bada ez. Baina orokorrean, zunara zintzazea, euskalduna naiz hemen naizelako. Orduan, euskal hiritarra, naiz, baskoa, baina euskararekiko ez. Orduan, hori guretzat susto handia zen, hau ikustea, baina eta hauek oso ondo, jariotasuna ondo da badute, baina ezin dut esan euskalduna naizenik. Orduan, hausnarketarako, eta hau daia azken da, hemen pista batzuk badaude, gehiago ekartu behar dugu, eskolaren erronkak, badakigu zenbat lan daukagu hor, baina igual zer berri ikusi beharko genuke. Ez dakit, alde batetik, zenolako gaitasuna irakatsi behar dugu, hori da eskolan, gero, esango dut, baina eskolan bakarrik ezin da, eskolak bakarrik ezin dau. Oso importantea izan da ahozkotasuna. Ez da bakarrik, ez da edo zein komunikazio trebetasuna. Ezke ahozkotasuna da, nun gure harremanak, hor sartzen dugu gure irudia hori dana. Ez da, orduan ahozkotasuna oso importantea da. Agian aldaketa metodologikoa behar dugu, beste pentsada bat eman behar diogu hizkuntzak eta euskara nola ikasten diogun hori, bai?
Gero euskalkiaren lekua berpentsatu, bueno, ez dakit oso euskaldunak diren lekuak eta euskalki bat baldin badago, bueno, leku bat emotea, Bilbo baten, igual euskalkiak ezin ditugu, baina adibidez, nik beti esaten dut, ulermen testuak, bueno, nik uste gaitasun hori ulertzeko euskalki ezberdinetan dauden testuak, adibidez, horri gauza, bueno, beste abantaiak ekarriko lituzke, ezta. Gero kontzientzia soziolinguistikoa, ematen du hor tensio pizka bat eman galdu dugu, eta oso importantea gure hizkuntza beti izango da hizkuntza gutxitu bat. Beti, edo pentsatzen dugu, orduan, hori zer dan, nik uste, ulertu behar da, ezta. Segure partaide guztiek, gazte guztiek esan dute oso pozik daudela, euskara ikasi dutelako, oso pozik daude euskara, baina gero, beste salto hori erabiltzeko ez duten moten, medaia bat, basan bezala, ezta. Hori, igual eskolan, baina eskola ez da nahikoa. Eta sozializazio espazio berriak behar ditugu, ikusi dugu ze importantea dan jarduera batzuk euskaraz egitea, laguna, kuadrillak, beste espazio batzuk, eta hori asmatu behar dugu. Eta euskararekiko lotura emozionala, hori ere, garatu behar da, ezin dugu pentsatu ja badagoela, berez etorriko dala, ez dator. Eta baina horrek amaitzen dugu, nik uste guan, minutu pastu gara, baina, mila esker arretaren gatik, eta espero dute, pista batzuk behintzat izango duzula. Bai. Mila esker, nik uste dut pista asko eman dituzuela, eta gero izango dugun saioan pentsatzeko eta hausnartzeko gauza asko.